Gaur, mende askoren ondoren hemen gaude, munduari esanaz beste mundu bat posible dela. Baita isildu nahi izan gaituztenentzat ere. Danok gara mundu eta horregatik diogu hemen gaudela esku bat luzatuz, irribarre bat zabalduz, lau haizetara irri eginez, lau haizetara irabaztera, herria irabaztela. Baina buruan argi, karrera hau irabazi egin genezakela, irabaztera goazela. Guk politika publiko indartsuak nahi ditugu jendea zaintzeko, jende guztia zaintzeko, inor bazterrean utzi gabe jende guztia zaintzeko. Txaloak, arratseko 8etan konfinamentu garaian egunero egin ditugun txalo horiek, orain politika publiko indartsu bilakatu behar ditugu. Pertsona libre, pertsona zaindu, pertsona euskaldun, kultuak nahi ditugu, guk herri hau ezkerretik, feminismotik, lurra zaintzetik, krisi klimatikoari aurre egitetik eraiki nahi dugu herri hau, Euskal Errepublika libre bat nahi dugu ezkerretik eraikia, gizon eta emakume libreek eraikia, nik jarraituko dut aldarrikatzen, gurea askatasuna dela.